aipatu dira 34 egun pasazirela hemen frontean, ez, eusten, ez, nola batio kolpistei eusten, baina hemen 34 egun, intxortako beste, hainbat, beste, hainbat egun, lasarten andatzen ere egon ziren beste, egun horiek lortu egin izaltzuten, ba, Jaurlaritza sortzea, eta Jaurlaritza sortze horrek importantzia handia izan zuen, ba, gure herri honetan, ba, orain daukagun instituzioa dalako, ez. Nola batio, ba, bakoitzak bere importantzia dut, ani uste, eta aitortu hartzaiela, gure arbasoei zer egin zuten, nola borrokatu ahal izan zuten zeukaten gutxi horrekin eta beraiei esker, ba, ez? Ba, gu dugun orain momentu honetan dugu.